25 urte bete dira Peti musikari eta abeslariak bere lehen diskoa argitaratu zuenetik. Hori ospatzeko, ibilbide luze horretan sortutako abesti rockero eta potentenak biltzen dituen zuzeneko diskoa kaleratu du elkar argitaretzearen eskutik. Zuzenean grabatutako diskoa da, CD-an eta viniloan atera dugu, vinilo bikotza eta CD-a. 3 kontzertu egin genituen, diskoa grabatzeko orduan, ataunen lehenengoa, bigarrena beran, eta on jarri bin 3. Eta, pixkat taldearekin 25 urtetan egindako kantu rockeroenen nahasketa da, diskoa. Azkenen, aukeratu ditugu kantu potentenak edo elektrikoenak. Ez da anestesiaren disko bat, baina bai rockeroa eta pixkat badugu zer erran, zer bota, zer garrasi egin, zertaz kexatu, gehien bat gertatzen ari den bizitzen ari garen momentu latz eta gorrotogarri hauekin, pixkat horren kontra egiteko disko bat izan da. Peti indartsu, elektriko, rockero bat topatuko duzu, bandaren presentzia handia da, eta titular moduan esan nuke, 80 minutotan rock and rollaren esentzia konzentratuta duen disko bat dela. Soinu oso ona dauka, benetan. Taldea betikoa izan da, gehien bat aldaketatxo batzuk izan dire, Ruben Caballero sartu da gitarra jotzen, Joseba Irazukirekin batera, eta Igor eta Inigo Telletxea daude bateria eta bajoan. Gero ere nire bilengusu Jokin eta Estitxu Pinatxo bozekin dabiltza, nahiko aldatu egin dire kantuak hasieratik orain jo ditugun arte, ze, pixkat konponketa batzuk, kantu bera, strukturak berak mantenduta, baina konponketa batzuk daude, gitarrak aldatuta daude, ritmoak ere batean aldatzen dire. Nobedade bezala, Spotifyen diskoa ez dela gonen, ze ikusita Palestinarekin edo Israelekin hartu duten erabakiak hartu ondoren, erabaki dugu, bai elkar eta bai nik, disko hau ez dela Spotifyen egonen, orduan bertze plataformaren batean aurkitzeko aukera izan zen, baina bestela erosteko aukera daukazu elkarreko dendan, elkarreko webgunean, eta zuzenekotan ere salduko ditugu, bai viniloa, bai CD-a, eta bai kontzertuen sarrerak ere noski, ea animatzen zaten. Hau pazuek.